Azkenekoa, egin behar dugu, laborategien egin behar duguna, 7. Azkar egin behar dut. Azkar egin behar dut, grabatuta geratuko da. Errelimi honek zeman balio ditu. Ez du jartzen. R. Ui, ui, ui. Ui, ui, ui. Hemen. Ui, ui, ui. Ui, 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 ze lio hau. Bizener horrela jarrita. Sarrera. Betiko seinalea. Amar minus amarreko seinale triangeluar bat, eta VO eskatzen digute hemen. Gauza gehiago eskatzen digute, baina saiatu gaitezen. Jobar, bi diodo ikusi ditugunak, ikasi berriak, nahikoa daukagu txapa guzti hau jarraitzen, oharrak hartzen, eta bain jarraitzen dizkigute bi diodoiek horrelaxe. Zer demontre gertatu behar da hemen? Honek idatzen du intensitatea horrela sartzen zaionean. Osea, hemendik sartzen zaionean intensitatea. Baina honek ez zion utzi beharko. Kontrako norabidean dago. Baina, tensioa oso altu baldin bada, bai. Aha, urdin, hemendik intensitatea etorri behar da, batez ere, honen zenerra gainditzen dugunean. Honen zenerra gainditzen dugunean, dala, bideo hauen VZ da 7,5 voltio. Hemen 7,5 voltio baino gehiago baldin badago zener. Hemen 7,5 voltio izateko, hemen etortzen bada intensitatea, hau gidatzen egongo zen eta hau zener. Hau egongo da on, hau zener, eta orduen izan behar dugu hemen intensitatea. Bitartean ez, VO, edo benetan esan da, VI. Denean, VZ gehi 0,7, baino altuagoa, intensitatea jaisten da. Daude, on eta zener. Bestaldera ikasten badegu asuntoa, oso negatiboa baldin bada, tensio negatibo horrek eragin behar du intensitatea horrela sartzea, honek utziko zion, baina honek ez. Baina, hau oso negatiboa baldin bada, honen zener baino bajuagoa, bai gidatu behar du honek. Osea, VI denean oso bajua, minus VZ, honen zenerra. Eta hau gidatzen baldin badago minus 0,7, baino bajuagoa, intensitatea izan behar dugu horrelaxe, eta azpikoa egon behar da on, eta hau zener. Baina, azkar noa, urrollo pixka bada, baina hor geratuko zaizu gero zuek aztertzeko edo eta ikasteko. Horixe da gertatzen ari dena. Hemen intensitatea izateko, bi zenerrak gainditu beharko ditugu, gehi 0,7 horiek, serien daudelako. Aldiz, tarteko edozein VI, tartean, osea, hau baino txikiagoa eta baino altuagoa, tartean, ez gara legatzen, ez bat zenerrera, ez ezerrez. Beraz, hor egon behar dira, biak moztuta. Horixe da hemen ari dina gertatzen. Tensio positibotan, pasatzen garenean, zener, 7,5, gehi 0,7, 8,2, hemen. Hau da, VZ gehi 0,7, hemendik pasatzen garenean. Hau egon behar da, on eta hau zener, eta tensio hau finkatuta egon behar da. 0,7 gehital, hemen egon behar da finkatuta. Eta hori gertatu behar da, hemen. Eta hemen. Berriz oso negatiboa baldin bada, honen zenerra gainditzeko, hau gidatzen ere hasi behar da, izango zen kontrako puntuan, minus 8,2, berdin minus VZ-ken 0,7 voltio dan, hemen. Hemen finkatuta geratu behar da hemengo tensioa, minus 0,5, minus 0,7, bueno, alderantziz, minus 0,2. Tartean, VI, tartean dagoen bitartean,
biek moztuta egon behar dira, hauek moztuta badaude ikusten duzue hau honen berdina dela. VO berdin VI. Tarte horretan, VO berdin VI. Ikusten duzue honek egiten duen funtzioa dela sarrerako seinale bati moztea, edota aurrean jarri behar dugun zirkuito baten sarrera mugatzea, babesten ari gara. Mugatzailea da hau. Beste horrek mugatzen du bakarrik hor, eta honen funtzio transferentzia egiten badugu, eta ea bukatzen dut. Txikia egingo dute. VI denean, VZ gehi 0,7 baino altuagoa, hau finkatzen da, VZ gehi 0,7. VI baldin bada, hau baino bajuagoa, minus VZ minus 0,7, VO mugatzen da minus VZ minus 0,7. Arutza horrela, tartean, VI da honean tarte honetan, VOk jarraitzen dio VI-ri. Mugatzaile bat. Markatu horren txikia egiteagatik, baina ia garrantzitsuena da. Informazio guztia hementxe dago. Zuk erantzun dezakezu hau ikusita.